urtea bukaera aldean dugun honetan, eguberri politikoak datozkigunak izan ere, Iruñerri alde horretan, Nafarroako hiriburuan, Euskal Herriko hiriburu zaharrenean, eguberri benetan berezi eta politikoak esango dugu izan ere, UPNeko alkate irteeran den alkateak Olentzerori beharko dio harrera, eta Asiron alkate berriak urte berriarekin errege magoei. Que yo pensé que era, se dijo, jotas, ¿no? ¿Cuántas góticas has cantado estas fiestas? Pues muy pocas, pero hoy alguna cantaré. Muy subidas de tono. Bueno, muy subidas. Pues, Gracias por la lucha en este reino que has hecho, haces y vas a hacer siempre. Esté donde esté. Triquitrisas son algo parecido en vizcaíno. Tigorrita Nuria, Canacha Sara su euria. Sí. Y Carlos toca el acordeón, canta triquitrisas, habla muy bien vascuence. Porque antes a esto se le llamaba falange, regando inconscientemente en los botones del escaño del Jaime Mayor Oreja. Completamente bilingüe. decir una cosa, han sido unas notas nada más, pero me he emocionado, porque hemos sentido al pueblo vasco. Muy nervioso tocando Izan ere, oraindik ere segitzen duen guda baten erdian jaio ginelako, guda baten erdian. Gernika aldera goaz, hasteko eta behin, haserrea antzemateko kontua badelako, aizue, nola leike? Duela urte batzugunez gero Saskibaloi ikasle batek salaketa jarri entrenatzaileari, salaketa gainera ez edonolakoa, eta egunotan El País egunkariaren bidez horren berri jakitea, eta ondoren Gernikako sare feministaren bidez jakitea gainera, klubak jakin bazekiela eta aitzakiak bilatu dituela, gezurretan aritu direla. Eta besteak beste, altuera horretako teknikariak, goi mailako teknikariak aurkitzeko zailtasunak tartean egotea, tartean neska gazte batek, nerabe batek bortxaketa bat salatu duenean. Garaian, aizue, hau onartezina da, jakina da, gizarteak aho zabalik hartutako kontua da, eta nola leike? Oraindik ere halako kontuak, akaso salaketa jartzen dugunean emakumezko hitzak ez du oraindik ere behar adina balio. President, what do you know right now about why this happened? And can you assure Americans that there won't be a ripple effect? Do you expect all the banks to fail, Mr. President? Should all depositors be protected at all banks? Menderdi beteko da, Carrero Blanco airean atera zenetik, eta aizue ingurumari honetan asteburu politiko xamarra, orduko lerketa Parisaldean ere entzungo ote zen, tira, asteburu politiko honen ondorena saritzeko Parisaldera egingo dugu, Maider Galardi Gabon, eta asteko eta behin 50 urte Carrero Blancoren heriotzaz geroztik, Francoren erregimenaren ondorengo lekukoa hartu berri zuena zuzen ere, asteburu honetan gainera Ebole jaunak Josu Urritiko etxeari egindako elkarrezketa zinemaldian ikusteko aukera izan genuena, honezkero publiko zabalari eskaini zaiona, sareetan zeresan eman duena, baina tira, guztiaz ezin dugu hitz egin, tartea laburragoa dugulako, Maider, aukeran emango dizut. Nondik ekingo diogu gaurkoan analisiari izan ere, bi ardatzen nagusi ditugu, beste behin ere, Nafarroako hiriburua, akaso batzuentzako Nafarroa osoa badena, eta Bizkaia aldea Bilbo handia. Nondik nahiago duzu hasi, Maider?
Hasi gaitezke Bilbotik biak ala biak lotuta daudelako, ez da? Bueno, tira, aizu, zure esanak beteko ditugu Bilbo handitik has gaitezen. Izan ere, asteburu honetan entzun dugu Arnaldo Otegi, entzun dugu Pello Otxandiano, Araba Bizkaia eta Gipuzkoako lehendakari hautagai izateko, Euskal Herria Bilduko zuzendaritzak aurkeztu duen hautagai bakarra, esango dugu gainera. Arnaldo berari entzun diogu, bera baino hobea delako, hautagai ona dela, tira. Personalismoak personalismo, Euskal Herria Bilduk indar erakustaldia egin nahi izan du, Bilbo handian, Asiron bera ere, bertan ikusi dugu, beraz, bi hiriburu ditugu eta biak nolabait uztartu egin nahi izan ditu koalizio soberanistak. Bai, larumatean EH Bilduk etorkizuna gara, larumatean ez atzo barkatu, etorkizuna gara ekitaldi politiko nagusia egin zuen Bilboko Euskalduna aretoan, eta egia da, goraino beteta zegoela, eta argi geratzen dela indar erakustaldi bat izateaz aparte, ondo ateratako indar erakustaldi bat izan zala. Ez da nik uste, etorkizunera begirako eta gaur egungo analiziatik abiatuta proiektatutako ekitaldi bat izan zela, eta hor argi eta garbi Pello Otxandianoren iritsiera EH Bilduko idazkaritza nagusienetako ordezkari nagusiekin inguruan, bai Nerea Kortajarena, bai Oihana Etxebarrieta, bai Arnaldo Otegi, bai Eba Blanco ondoan zituela, nik uste hori argi eta garbi intentzio bat badela, eta zuk esan dezun bezala Arnaldo Otegik esan zuen bazela bera baino hautagai hobea, ez dakite bera baino hautagai hobea den, baina egia da denak ikusten ditugula sare sozialetan esaten hautagai onena zela. Bakizue, aurreko astean egon zirela kritikak Pello Otxandianoren perfilagatik, baina egia da bestalde programa arduraduna izan dela orain arte, EH Bilduko programa arduraduna, eta bera programa arduraduna izan den bitartean, hainbat auzi mahai gainean jarri direla, behintzat, EH Bilduk heldu behar zituenak bestela da, polemika sortu duten ala ez hezkuntza legearena esate baterako. Alegia, Pello Otxandianok baduela perfil bat nolabaite politikoarena. Esango nuke, azkeneko boladan personalismora jodela asko, azkeneko ezakit, esango nuke, azken bi legebiltzarre hauteskundeetan eta orain alderdiek ez ote duten berriz ere alderdiari edo koalizioari isla ematen dion persona bat aurkeztu. Imanol Pradalesen kasua esango nuke oso antzekoa dela. Baina horretaz gain, EH Bilduko ekitaldi horretan egon ziren beste intentzio erakustaldi batzuk, bai Peiok eta bai Arnaldok hitz egin zuten etorkizunerako EH Bildu ezinbesteko pieza izango zela, eta nik ezakit ez dut uste hainbeste harrokeritik dela ulertzen eta horrelako ekitaldietan publikoki jarri behar dela listoia altu, baina egia da badirudiela pixkanaka EH Bildu eta esaten banoa azkeneko hauteskundeetan egin ditudan analizietan homologazio prozesu bat egin duela, eta homologazioa sistema demokratiko, balizko sistema demokratiko honen joko arauak bere eginda, eta egia da fruituak eman dizkiola dela Madrilen, dela sor daitezkeen beste akordio batzuetan, eta argi eta garbi ikusi dugu Iruñan ere, eta horrela ulertu behar da Joseba Asiron alkate izatea 28tik aurrera. Asiron aipatzen duzun horretan, Pello Otxandianok ideia bat bota zuen, atzoko ekitaldi, son handiko eta galaz beteriko ekitaldi horretan, Telesforo Monzonen hitzak berreskuratuaz, utopikoak geu garela, ezta? Akaso, Telesforok aurrikusitako garai hori heldu dela, eta ezker soberanistak instituzio nagusietan gobernantzarako ateak zabalik dituela, alaxe ulertu genion behintzat. Zentzorretan, Asiron bera ere, izar nagusietako bat izan zen bart. Giro honetan, Eusko Alderdi Jeltzalea nun kokatuko dugu? Ze itxaso atutxa, haserre puntuarekin antzeman genuen atzo, Sondikako batzokiko elkartasun ekitaldi batean parte hartu zuen, eta zera esatera etorri zen. Gernikan, Euskal Herria Bilduk proposatutako zentsura mozioarekin interesik ez dutela, ustez, Euskal Herria Bilduk hauteskunde elektoralak diren helburuak soilik dituela,
Mundakako alkatetzak kendu dietela besteak beste, eta Urdaibaiko proiektuarekin duten talka horretan, momentu honetan Gorroño jauna ezeroso bazaie ere, nahiago dute Gorroño mantendu, eta zentsura mozio horrekin aurrera ez jarraitu. Euzko Alderdi Jeltzalea ezeroso ikusten dugu, nola aurre ikusten diogu datorren urte hasiera, ze Urkulluk momentuz ez dut atarik jarri nahi, gaur Arantza Tapiari berari entzun diogu, oraindik ere legegintzaldia borobiltzeko dutela. Akaso jeltzaleek oraindik ere proiektu estrategikoak lotzeke dituzte gobernu aldaketa bat egon daitekelakoan? Justu Arantza Tapiaren esan horietan aipatzezun energia eraldaketaren zera legea atera daitekela otsailean. Beraz, otsailara arte aurre ikusten dute, pentsatzen dut, makinaria martxan jartzea, martxan mantentzea. Ez dakit nik, beraiek ere bere kalkuluak egingo dituzten, ez dakite otsailerako jada jakingo dugun zen izango den data, ez pentsatzen otsailea baino lehenagora aurreratuko direnik, baina ikusteko dago nola izango den eta noiz izango diran hauteskundeak hori bai. Azkeneko tendentziak ikusita, EAJak berakada bat egin duela nabari da, ez dakiguna da, bere instituzio nagusian agian, Eusko Legebiltzarrean, Bizkaiko feudua, eta gero, orainik eutsi dakiokeen, esan nahi dut, historikoa litzateke EAJak berakada nabarmena izatea eta bestelako akordio baterako aukerak zabaltzea. Alere, badaki EH Bildu indartsu dagoela eta lehen esanako homologazio prozesu horretan daitekela Eusko Legebiltzarreko hauteskundetara indartsu. Nik uste dut gauzak aspaldatu beharko liratekela. Horri itxasoatutxa, ala ere konfiantzaz ikusi dugu, ezta? Ala ere. Oraindik ere antzematen da sendotasunari eusten diola Eusko Alderdi Jeltzaleak, akaso ez daude uste bezain urduri, Urkullu akaso bai, baina akaso kontu personalagoengatik edota bere ez, egoera personalagatik, baina Eusko Alderdi Jeltzaleak badu gaitasun bat eta da garaian garai egoerara egokitzeko eta gobernantza esparruetan hor mantentzeko. Bai, hori esan behar nu justo, iruditzen zaitela oso zaila datorren legegintzaldian jada EAJ-PSE ez den akordio bat egotea. Horregatik, bai sozialistak eta bai jeltzaleek berakada handia eduki beharko luketeke, edo EH Bilduk indarko relazioa handia, bestelako aritmetika batzuk sortu alizateko. Gauza bat baita Madril, beste gauza bat da, Nafarroan bere bidea hartu duen zidorrau, baina Eusko Legebiltzarra esan deten bezala iruditzen zait badala EAJaren berezko feudoetako bat, eta horrela eta horrela ez dula utziko beste akordio batzuk sor daitezen. Bide horretan, Iruñean, azenolako ikuskizuna eman duena eskuinak, besteak beste Ibarrola alkateari ere korte batzuk entzun dizkiogu, adierazpen batzuk, alaxe zioen, ez dira, bisturiarekin hile egin gaituzte, jaio aurretik hile egin gaituzte. Beste kontestu batera pasata, aborto eskubidearen aurkako adierazpenak ere izan zitezken, tiraneko gauza bitxia izan da, tonua berriz ere gora ekarrita, ikusi ditugu bertan Barzina Bera, UPN-eren azken belaunaldietako ordezkari nagusiak eta baita Feijóo bera ere. Donola ere ez da pixka bat erridikulua izan, bertan gertatutakoa. Akaso mediatikoki beste itxuro bat izan duelako, baina Iruñean bertan, Ibarrolari ere bozka eman diotenak deseroso daudela ikusi dugu baita sare sozialetan ere? Nik uste hemen bi plano uztartzen direla, ez? Batetik, estatu mailan gertatzen ari diren karta jokoak, eta uste horrela ulertu daitekela ere, Pedro Sánchezen investiduraren atarietan izandako protesta masiboiek, pixkanaka indarra galdu dutena, naiz eta amnistia legea onartzeko prozesua abiatu den kongresuan, eta hala ere hor PP indartsu dago, egia da, pixkanaka itzaltzen jundian protestak eta ahotsak direla, ez? Eta uste Nafarrokoarekin berrez ere hori piztu nahi izan duela ultraeskuinak eta Espainiako eskuinak, kasu honetan Feijóo buru dela, baina UPN-erekin eta Voxekin bat eginda konzentrazio horietan. Hori alde batetik eta bestetikan ere uste, beraz, estenaratze bat besterik izan eta ez da izan. Eta bestetik, UPN eta PSN historikoki azkeneko bi ziklo elektoraletara arte eduki duten olako simpatia, elkarrekiko simpatia hori
hausten ari dela pixkanaka, eta kasu honetan, bitu UPNekoak zenbatea eserretu ziren, Nafarroako parlamentutik ere alde egin zutela aste honetan bertan hasironeran jakin eta gero. Izan ere, gogoratu behar gea, UPNek aukera eman ziola PSN-eri hainbat udaletan duen bezala, Nafarroan hainbat udaletan duen bezala, halako lankidetza bat egiteko Iruñako udalean ere, eta PSNek ez esan zuen. Gutxiengoan gobernatuta, UPN ez da iritsi, lehenbiziko 6 hilabeteak egitera. Gauzak honela, azken lerroburu batzuk ze ingurumari honetan, besteak beste mugimendu sozialista deiturikoak erakunde edo sujetu politikoa aurkeztu du Eibarren, erdibide batean, akaso Errepublika aldarrekatu zen tokian, edo nola ere aldarrikapen komunista, ez dakigu hauteskundetara aurkeztuko duten hautagairik, baina aurkezteko modu bat izan da, abstentziorako deia ere, izan daitekelako sujetu politiko batek deitua. Nola kokatuko dugu giro honetan, ze esan dezakegu Euskal Herria Bildutik UPN-eraino zaku edo zorra berean sartu dituztela alderdi guztiak erreformista izatea gotzita. Bai, Eibarreko ekitalde jendetsu horretan ere, hori ez, aipatzen zuten UPN-etik hasi eta Etxe Bildura arte sozialdemokraziaren jokoan daudela eta haiek berriz ez direla hor kokatzen. Gaur irakurtzen nuen Twitterreko ari batean, hain zuzen ere alderdia aurkeztu dutela bai, baina ez dutela politika, gaur egun ulertzen den politika instituzionala horren barruan kokatzen eta ez dutela alderdia jokorren barruan kokatzen beraz ez dira aurkeztuko legebiltzarreko hauteskundetara, bestela da alderdiaren tresna edo izendapen horren bidez zenbaterainoko pultsio politikoa jarri nahi duten mahai gainean eta zenbaterako eragina edukiko duen legebiltzarrean. Hala ere, ikusten da politika instituzionala gaur egun Euskal Herriko politika edo karta jokoetan eragina handia duela eta garrantzi handia duela, eta aldi berean ere Euskal Herriko Kontseilu Sozialista bezalako erakunde batek bere indarra ere edukiko duela, batez ere politika instituzionala ezan eta politika instituzionalaren ondorengo edo ingurumarietan ez dabilen herri mugimenduaren espazio hori hartzen ez duen tokietan ikusteko dago gero, zenolako bilakaera edukiko duen. Hau entzun da, etortzen zait halako zera bat datorkit gogora, Ortuzarrek okerrez banaiz la sindikatuari proposatzen zionean hauteskundetara aurkeztea zutela gobernantza joko horretan sartu nahi bazuten. Halako joko antzeko bat ikus dezakegu hemen, beraz ez da zertan hautagirik aurkeztu behar hauteskunde horietan parte hartzeko, uste dut hor indar erakustaldia eta asmo horiek agerian utzi dituela mugimendu sozialista deiturikoak. Ikusteke beraz, interesgarri datorkigu 2024a, Maider, horretan zalantzarik ez dugu, herri hontan ez gara sekula aspertuko. Bukatze aldera, azken segunduak nola ez aipatu, Bizkaiko bertsolari txapelketa nagusia, Bizkaikoa izan da ere, mugak gainditu dituelako, zenbat mezu, mezu feministak gailendu dira, konpromisoaren balio jartzearen mezuak, onintzen beita unkituta ikusi dugu, tira, nahiko emozioz jositako txapelketa izan dela, ez dugu inolako zalantzarik. Bai, nik ikusi nun etxetik hemen Parisetik eta egia da, oraindik azala laztuta bezala egon zian bertso sorta askorekin niretzako azpimarratzeko belaunaldi berrien iritsiera eta ez bakarrik iritsiera, baizik eta finkatzea bertso finaletan, emakumeak gero eta gehiago egotea holtza gainean halako txapelketa eta finaletan, kasu honetan 5 emakume finalista, buruz burukora 2 emakume pasa ziren, Jon Euria eta Nerea Ibarzabal eta Nereak irabazi zuen, egon ziren aldarrikapenak denetarikoak izan ziren, ezakit, herri ikuspegia handia zekatenak, klase ikuspegia eduki zutenak, ikuspegi feminista eduki zutenak, eta baita gorputzak, gorputzak duen garrantzia, eta kasu honetan aisak erakutsitako titia eta honintzak egindako erreplikan, niretzako hori da azkenean ez bakarrikan sujetu berriak egon direla hotzan, baizik eta gorputz berriak eta ondorioz ahots berriek tokia hartu dutela eta egonkortzen ari direla.
Ederki, Maider, ziur honek ere izango duela, jarraipenik, bertsolaritzak, egungo bertsolaritzak eta emakume bertsolariek ekarpen kualitatibo eta kuantitatibo egin dute azken garaiotan eta urtearen amaiera honetan ere hori berretsi egin dute Bizkaiko bertsolari txapelketa nagusian. Maider Galardi, ondo bukatu urtea eta hobeto hasi, noski baietz. Bai, hasi Euskal Herritik. Ederki, gabon pasa, Maider, eskerrik asko. Que yo pensé que era, se dijo, jotas, ¿no? ¿Cuántas góticas has cantado estas fiestas? Pues muy pocas, pero hoy alguna cantaré. Muy subidas de tono. Bueno, Muy subidas. pues Gracias por la lucha en este reino que has hecho, haces y vas a hacer siempre. Esté donde esté. Triquitrisas son algo parecido en vizcaíno. Tigorrita nuria, canatxa zara zu euria. Y Carlos toca el acordeón, canta triquitrisas, habla muy bien vascuence. Porque antes a esto se le llamaba falange, regando inconscientemente en los botones del escaño del Jaime Mayor Oreja. Completamente bilingüe. Decir una cosa, han sido una nota nada más, pero me he emocionado, porque hemos sentido al pueblo vasco. Estoy muy nervioso tocando Nahi dunana egiten du, no? Itzaharrak baizik ez ditu. Ebentik eta laster ze geldituko den. Itxasu, Irulegi, Bizkarsor. Avec mes copines, j'ai passé ma vie à être handicapée. Qui a parlé basque? Izan ere, Frantzia sortu zuten, baina frantsesak sortu bartzituzten eta euskaldunak azpian hartu, euskara azpian hartu eta euskaraz bizi ziren komunitateak azpian hartu. Bizkarsoro herri fiktizio bat da, baina gertakizunak oso errealak eta herritarrak, hiritarrak ere bai. Aizue, badakizue zeuen auzo herri hirietan aurkezteko aukera duzuela Bizkarsoro filmea. Zinema aretotatik haratago joatea delako helburua, Gaztibeltza ekoiztetxeak horren aldeko apostu egin du, aurreratu zuten Donostiako zinemaldian horretara joko zutela eta hitza betetan, urte berriarekin batera badakizue eurei idatzi eta badituzue aukera ezberdinak zuzendaria bera. Ekoizleak edota herri bakoitzeko ordezkariek eurek aurkeztu dezakete filmea eta mezua Euskal Herrira eta 4 haizetara zabaldu. Nahi dunana egiten du, no? Itzaharrak baizik ez ditu. Bizkarsoro kontatzen du nola hiltzen den hizkuntza bat, eta nola hizkuntza horretako hiztunek borrokatzen duten bizirauteko, kasu honetan euskara eta euskara jendeak. Eta 20. mendean zehar, 5 momentu gakoren bitartez, belaunaldi ezberdinen bitartez, nolako aldaketak ematen diren herri txiki batean, politikoki, kulturalki eta bereziki linguistikoki. Tu hau osatzeko egin dugu 5 zatitan, 5 urtez. Beti Baigorrin, berez Bizkarsoro herria da fikzioa, baina Baigorrin da. Zoragarriena izan da dana euskeraz egin dugula, bertako jendearekin, bai egon garela teknikari batzu, baina batez ere langileak izan dira bertakoak, Baigorritarrak, bai aktoreak eta baita lantaldean egon direnak. Fikziozko herrialdea, baina azken finean aski errealista eta beraz etzen animaleko zulo bat fikzioa eta errealitatearen artean. Beraz, bakotsak ekarri baitugu gure historioa eta esperientzia izan da aski naturala. Hau ikustera etorriko den jendeak, ein batean edo bestean bere burua ere ikusiko duela hor. Fikziozko parte hori errango nuke dela guk herri gisa gure komunitatearen historia hau nola azaleratzen dugun. Eta hor bada erronka potolo bat
gu haurek gure esku hartu behar duguna, eta kasu honetan egi antzerkia existitzen den bezalaxe, egi zinema bat asmatzeko modu bat. Hainbeste urtetan egon gaitik guekin. Mila esker, porque esaten dutena gutxi da. Hainbeste moten dezazue, gure familiari eta niri. Zuekin goia zaurrera, eta Aitor beti egon goraz garrikin. Eta heldu gara amaierara, ikusten duzue aktualitatea nola datorkigun eta ziklo historikoak nola datozen elkar loturik. Anoetan Donostian une hunkigarriak bizitakoak, Aitor Zabaletaren 25. urteurren eta bestetik Iruñe aldean Atortxurrok eta Elkartasun doinuak azkena izango omen da baita urtengoa ere. Tira, dispersio politika ia amaitutzat eman badaiteke ere, oraindik ere ez dire zinondik dinora gauzak konpondu eta tira, espetxeak gustutzeko bide horretan beste urte batez. Zenolako giroa, zenolako festa, bizi izan dutena Atarrabian Atortxurroken horrekin agur esango dizuegu, zenolako enbidia hemendik. Tira, ez ahaztu, bihar hemen izango dituzuela, azken txampan sartuta gauden honetan, esango dut banik, 2023 honi amaiera emateko azken egunotan, hemen izango duzuela konoski baietz, kolpez, kolpe antenetikat gabon basa. Ikusten dut jendea, edo beti ikusi dut jendea pasatzen eta hori, eta gainera taldeak beti talde honak etortzen dira. Pizza, zopilotes, eskabidenia guztiak, Enzi hori da nahi. Gure ideia da, denbora guztian barruan egotea, kontzertua entzutea, diruan barruan instea, seguretako garrantzitua da bebai, presoentzako egiten den donazioa hori egitea eta hori da gure ideia.